Ez egiten. Baina zergatik. Ornaria berria eketa. Meika benla. Zerbitzu teknikoa mesedez. Microsoft puta semilla. Zer deu gaztiak, hemen zuzenean, gari infernu, probak egiten, ahotsa preparatzen, bitartez ikusten duzuen bezala, fondotik gameplaya jarta dago, ballesta, tomahawk, satirikonenak noski, bestela, kreso da mentia. Kanal berri honetan, saiatuko gara gameplayak euskaraz egiten, humorea erabiltzen, eta nola ez, beti ere arma berriak, taktikak, eta ahaztu gabe eriotz pilak eta ikaragarria oraintxe ikusiko duzuen bezala, taxi eskatzeara noa, baina ez denbora ematen, lasai, berriro saiatuko naiz egiten eta ikusi, taktika berdin erabiliko dut, bas parea horrenengo ariz ez baldin badu funtzionatu, bigarrengoan aterako baitzait, taxi eskat, berriro taxirik gabe, baina lasai, estrategia aldatu, orain, ama bildurra daka teknika erabiliko dut, baiestarekin begira, baiesta gotako dut, hortxe. Inorrez eta aurrera. Oraingoan presentimentu osoa daukat, norbait badator, eta zaska buru osoan bat gutxiago. Nola okurtu izaiteten, hau dena egitea, lagun batek esan zidan. Eta zergatik ez egiten gameplayak euskaraz? Tanik erantzun nion. Etzekiatelako. Ez broma. Ikusten zuen bezala, saiatu naiz euskara batuen egiten, naiz da batzutan, ahotsa joan egingo zaidan, zarauztarreraz edo zarauztarreruntz dena delakoa, ze hemen ez den jau batu egiten, eta klaro, ez baldin jau batu egiten, raro izatek gauza gondo bateatzea, baina bueno, tira. Tomajokarekin egia esan ez dugu eta punteri askorik, baiestarekin horri ipurdia lertu baitiot, jajaja. Eta horrelaxe, hau da izango da lehenengo proba eta pixkana, igoko ditut kanalera gameplay gehiago. Eta orain, extra klipa. Miratzeko mapa, MK48, 100 bala, 7 pertsona, 10 segundu. Nola ez, bukaeran granada batekin hiltzeko. Eta hau izan da dena, eskerrik asko horri zategatikan. Urrengo arte!